Arima Soul musika proiektua sortu zuten 2019 urtean Lidia Insaustik eta Mikel Unzurrunzaga Makalak. Euskarazko letrekin eta soul doinuekin kaleratu zuten lehen EPA, baina aurkezpen bira asko baldintzatu die pandemiak. Orain, denbora baliatzen ari dira, abesti berriak sortzeko eta moldatzeko. Ni Lidia Insausti naiz, Arima Souleko abeslaria, eta nire ibilbidea askotarikoa izan da, pixkat motza oraindik, ze gaztia naiz, baino danetik egin dut. Makala naiz, Mikel Makala, Arima Souleko baxujolea, eta bueno, nire ibilbidea luzea, ez dakit zenbat hamarka da, 3 hamarka da musika munduan murgilduta, eta bueno, azken aldian murgilduta nabil Arima Soul proiektuarekin, Lidia Insaustirekin. Berak esan du gaztea dela eta ni ere gaztea sentitzen naiz, baino adin bat daukat. Eta bueno, gozada bada Lidiarekin aritzea proiektu berri honetan, berak daukan freskotasun hori eta bueno, magia, bere ahotsa entzutean sekulako dardara sortzen dizu eta kriston indarra dauka eta soul musika ondo ezagutzen duen eta nik uste proiektu honetan tandem polita egiten dugula. Makala eta biok elkar ezagutzen ginen aspalditikan, ze elkar ikusita ginen bakoitza bere kontzertutan edo bere pintxadatan, eta bagenekin bakoitzak zer egiten zuna, ze generotan zebilen eta hola. Eta bueno, askotan pixkat bromatan esaten genuen egunen batean elkartu behar ginala eta zerbait probatu. Eta bizitza bueltak ematen ditulako, nik Zarautza etorri nintzen bizitzea orain dela 2 urte eta piko, eta hor aukera ikusi genuen. Eta bueno, elkartu ginen, hola pixkat konpromezurik gabe, baina ikusteko ze gertatzen zen, eta polikinaka ideia batzuk partekatzen jun ginen, maketatxo batzuk egiten, poliki, eta ikusi genuen formularen bat ateratzen ari zala, nahasketa interesgarri batekin, eta geroxeago ja 2 kide gehiago etorri ziren, lehenengo Paul San Martin, harmoniak eta melodiei pixu gehiago emateko bereziki, eta Makala eta biok ezagutzen genion lehendikan. Eta geroxeago ja, Paul eta biok ezagutzen genion Hilariori, bateria joleari, eta proposatu genion, eta azkar etorri zan baita, tren hontara, eta orain lauak gaude, eta hori, polikinaka, martxan eta abestiak sortzen. 5 abesti osaturiko EP bat da, indugu bitxikeri moduan oparitu beste 5 bertsio berdinak, baino instrumentalak, alegia kantu berdinak, baino bertsio instrumentalak. 10 kantu osaturiko EP bat, batez ere kabitzen delako, zerbait bitxia da, baina gustatzen zitzaigun ideia hori eta zergaitik ez lekua dagoenez, opari gisa 10 kantu. Kantu hauek Lidia eta biok hasi ginen lantzen, nik esango nuke, 2019 urtean zehar, nire Zarauzko etxeko estudio txikian, ganbaran daukadan estudio txiki horretan, bera etortzen zen noiz behinka eta saiatzen ginen pixkanaka juten lantzen, Nik ideia batzuk nituen, musika edo ritmo edo jantzi espreski batzuekin eta berak egokitzen zuen bere hitzak. Hori gero momentu bat oso importantea, garrantzitsua izan zen, erabaki bat hartu behar genuenean, Lidia proiektu hau egin arte, normalki beste hizkuntzatan abestu izan du, ingelesez batez ere eta frantsesez zerbait, gero Jesus Maiekin da euskeraz kolaboratzen zenun, koroak egiten, baina hemen apustua eta erronka izan zen, zergaitik ez dugu egiten proiektua dena guztiz euskaraz, Eta horrela erabaki genuen eta Lidiantzat erronka handia batez ere idazterakoan. Erronka bat izan zen eta bereziki zaila, ni ohituta nengon ingelesez konposatzea, naiz eta ingelesa ez izan nire hizkuntza, baina baita entzuten nuen musikagatik eta hamarkadengatik, 60 eta 70 hamarkadengatik, influentzia handia nekan horrekin,
eta orduan beti pentsatzen duen musikalki errazago eta politago izango zala ingelesez. Baina Makalak proposatu zidanean, nahiz eta hasieran pixkatola, beldur pixkatekin edo hartu nula, geroxeago polikinaka egiten ikusi nun lan gehiago zeramala, baina aldi berean publikoarekin zerbait berezia lortu genezakela, ez? Konexio desberdina, ze nik uste badagoela publikoa musika hori entzuten zuena, edo entzuten duena orain, gazte eta pertsona adinduagoak, eta aldi berean hori euskaraz egitea polita izango zala. Ze, influentzia horiek nahasten ditugu, eta aldi berean euskaraz eginda, zerbait berria egiten ari gea edo desberdinago, eta adibidez hemen utxune bat bete dezakegu agian, ze genero hontan ez dago hainbeste musika euskaraz, eta aldi berean kanpora juterakoan pixkat exotikoa dirudi, ez? Hori esaten ari da jendea. Desberdina dela eta zerbait, arraroa, baino interesantea. Normalian agian publiko txiki batekin, intimotasun bat lortzen dela uste dut. Hau da, gertutasun hori izatea jendearekin polita iruditzen zait. Orduan, leku handi batean oso show polita izan daiteke, eta oso handia eta oso bisuala baita, eta alde hona du, baina egia da agian nik naizen moduagatik jendea gertu izatea gehiago gustatzen zaidala. Kontaktu txiki hori egitea, intimoa izatea, eta adibidez argi baxu batekin, edo alfombrakin, holako gauzak. Baina egia da segunda ze motatako kontzerturako bi eszenatokiak enkajatu dezaketela. Covidaren krisi ondorio negatik oso zaila izaten ari da. Momentuz bakarrik Donostian egin dugu aurkezpen kontzertua, eta ari gara lantzen pixka bat hori, fazeta hori, zaila da. Baina, pentsatzen dugu baikor, hemendik ezain bestera, hilabete batzutik aurrera, ateako jala gauzak. Eta adibidez, badaukagu apirilak 16an, hemen Zarauzko modelo aretoan lotuta gure aurkezpen kontzertua, eta irrikitan jotzeko bertan, eta baikor gara, usten dugu udara begira aterako direla kontzertuak, eta bitartean gu jarraituko dugu promozioa egiten, lana egiten, eta etengabe. Madrilgo Enlace Funk aldizkariak antolatuta, esan genezake estatuko musika hauek, musika beltza esaten dugunean soul, funk, jazz, hip-hop eta holako musikak lantzen duen aldizkari garrantzitsuenak ospatu ditu Enlace Funk sariak izeneko sari batzuk, eta zorionez finalistak izan gara sail batean, hain zuzen talde berri honenaren saila horretan. Guretzako hor egotea sari bat da. Eta kasualidadez, aldizkari horrek ateratzen ditu urtean zehar 3 zenbaki. Eta beti opari gisa jartzen du horietako vinilo txiki bat, 7 pulgadako vinilo txiki horietako bat, eta eskatu zigun ea preste egongo gineaken egiteko ekainaren zenbakirako kolaborazio bat beraiekin, eta sartuko dugu, de hecho grabatu dugu ja gure ohiko estudioan, Freddy Pelaezen estudioan, Potxoko izeneko estudioan, Beasainen dagoen estudioan grabatu dugu, hor grabatu genuen EPA eta grabatu dugu ere 2 kantu hauek, single txiki horretan joango direnak, eta guretzako da kriston polita, ze euskaraz abestutako kantua egongo da, behaldean jarri dugu ingelesezko bertsio berri bat, diferentea, EPA-an ez zena agertu, baina ondo dago estatu mailan ere euskal soula zabaltzea eta indarra ematea, ez?